Izar Mendigurenko zaila naiz, Aiaraldea Ekintzen Faktoriako kideetako bat, gaur egun gure proiektua irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba elkarte bat da, 500 kidetik gorak osatzen dugu, bazkidei dagokienez, gaur egun lanean 22 pertsona inguru gabiltza, baina batez ere gure lanindarrik handiena auzolana da, lan komunitario hori gure proiektua era horretan sortu eta garatu izan delako. Hau esan da zer da faktoria, hastapenak 2009an kokatzera eramaten gaitu, 2009-2010 urte horien bueltan, hainbat herritar elkartu ginen, gure eskualdean, Aiaraldea izenekoa, 9 udalerri dira Aiaraldea, 55.000 biztanle, 4 herri Bizkaian kokatuta, eta beste 5 Araban, herri handiak, herri txikiak, landa eremuak, industrializazioa, desindustrializazioa, langatazka dezente, hainbat ezaugarri bestelakoak ere baditu gureak, baina erdale eremua izatea bada gure bizitzetan eta gure komunitatetan eragin duen faktoretako bat. Horri tiraka hainbat herritar elkartu ginen, euskarazko komunikazioa nola bultzatu pentsatzen eta amesten, eta erabaki genuen garai hartan tokiko komunikabideak, irratiak ziren batez ere, Radio Aiala, Radio Llodio, Uñak irrati librea, Alabediren bitartez, Arabako Alabediren bitartez, eta hainbat programa ekoizten zirenak, elebidunak, baina euskaraz apenas zuen presentziarik. Horregatik erabaki genuen euskara hutsezko komunikazio proiektu bat komunitarioa, tokikoa eta euskaraduna sortzea, 50 bat voluntario elkartuko ginen, trebatzen hasiko ginen, informatikaria zirenak webgune bat sortzen, argazkizaleak kamarekin, beste batzuk bideokamarak erosi eta multimedia eskolak antolatuz trebatzen eta bar, eta modu horretan 2010an aiaraldea.com, Aiaraldea komunikabidea aurkeztuko genuen jendaurrean. Bere webgune, bere argazki galeria, bere bideo, bere internet irrati, eta gerora papelera jauzi egingo zuen, 15 batekin, 10.000 ale euskara hutsez, doan zabaltzen direnak, eskola, komertzio, garraio publiko, eta barre luze batean, 50 voluntario, baina gehiagoren denbora ekarpen horri esker. Euskara hutsezko komunikabide bat tokikoa eta komunitarioa izateak eragin zuen, eta eragin izan du eskualdeko realitate zeharo erdaldun bat euskaraz jaso zabaldu eta partekatzea ez, irudiak ere baduelako potentzialitate erraldoia komunikatzerako orduan, eta gaur da eguna zeinetan Aiaraldea komunikabidea oso referentea den gure eskualdean, eta euskarazko komunikabideen artean beste toki batzutan ere bai, eta horrek erakusten duen ere, bazenan proiektu komunitario eraldatzaile batek euskaraz egina izanagatik, korronte linguistikoak kontra dituenean, posible duela hegemonia lortzea nolabait esateko, ez da, Aiaraldeara jotzen duelako jendeak, gauza bat jakin edo partekatu nahi duen orotan. Bestalde, sujetu bezala, Aiaraldea lehen ezen existitzen, aipatu izkizuet, Aiara kokoarriari dagozkion 5 herri ditugula arabarrak eta 4 bizkaitarrak, baina nola eskualde soziologikoa eta harremana 9 herriko Urduñatik Orozko eta Arrankudiaga Zoioraino arteko mugetan eta Artziniagatik Aiara Laudio Amurriorako esare horretan eguntzen zen, gaur egun da eguna, zeinetan Eusko Jaurlaritzan ere bai Aiaraldeko ponentzia batetaz hitz egiten duten politikariek, eta horrek erakusten du dimentsio mikrotik abiatutako proiektu batek zelako eragina izan dezakeen makrodonazio ikuspegi edo politikagintzan ere bai. Ibilbideari dagokionez, oso labur esateko 3 fase bereiziko genituzke, hastapenak komunikazio proiektutik joan ziren, gerora komunikabideak bere sendotasun hartu zuen bere gorputz, erabaki genuen euskararen bizi berritzeak komunikazio tresnez gain bestelako lanarlo batzuk behar zituela, komunitatea jarri genuen orduan zer digunean, eta modu horretan kultur faktoria edo kultur sorkuntza, hezkuntza lanildoa, kokoriko proiektuarekin, feminismoa, borborre proiektuarekin, elikadura burujabetza, ekonomia sozial eraldatzailea, komunitatea bera, beste hainbat adierazpiderekin eta euskararen normalizazioarekin lanean jarraitu genuen. Hor ere,
ulertzen genuen euskarak bestelako lanketa bat behar zuela, eta orduan Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua sortu zen, gaur egun elkarte bat dena, 52 eragile baino gehiago dituena, faktoria horietako bat gehiago baino ez da, eta lantalde motorean hortik ere eragiten jarraitzen dugu. Beste erabaki garrantzitsu bat izan zen euskarak proiektu eta eremu ezberdinez gain espazio propioak behar zituela erdale lurretan bizi ginen ontzako bere garapenerako, eta horregatik Laudion kokatuta dagoen 750 metro kuadroko pabelloi bat erosi genuen jende askori dirua eskatuta, bankuari eta olatu kopi eta olakoetako 57 alik eta gutxien, eta modu horretan bertan garatzen dira, oholtza bat dauka, ekonomatua dauka Likaura buru jabetzako hainbat proiekturekin, kantina bat dauka bere janari edari eskaintza ahalbidetzen duena, eta gero hainbat espazio multidisziplinar, kamerinoa daukalako sormen egonaldiak egiteko, adibidez, edota bi areto dituelako astean zehar egiten da antzerki eskola, yoga, umentzako sukaldaritza eta hierra beti ere euskaraz eta gure balioetan oinarrituta espazio eta erremintak eskaintzen saiatzen gara komunitateari gero ez da euskaldunagoa eta aldunduagoa izan dadin bere bizitza bera, ez? Izan norbanako bezala, kolektibo bezala, edo komunitate edo jendarte moduan. Eta gero goialdean bulegoak edo coworking-unerako espazioak ditu, mota orotariko ekintzak egiten dira bertan, izan daiteke arropa plaza bat topatzea, izan daiteke 0-3 urteko entzako faktoria utzik egotea eta lurretik hainbat elementu jolaserako, izan daiteke sukaldaritza edo daztaketa bat egotea, komunikabideen solasaldi publiko bat, antzerki bat, edo zer topatu dezakezu edo noiz, astean zehar arratsaldez irekitzen da faktoria eta larun bat goizetan, eta gero ekintzak programatuta dauen aldiro, eta pitxin bat horretan dihardugu, nahiz eta egia den, orain beste fase berri baten aurrean kokatzen garela, 2015 urteari begira gaude, komunitate erdigunean jartzera baki genuen bezala, 2015an, orain euskararen bizi berritzeak bestelako testuinguru faktore eta lan ildo batzuk artikulatu beharra ekarriko digula uste dugulako, realitateak aldatu direlako eta gure lurgune espazio egiteko eragiteko moduak ere bai. Ondorioz gogo eta estrategikoaren prozesuan murgilduta gaude, eta ziurrenik euskal hiztunen alduntzean, trinkotzean, komunitateen aktibazioetan, bestelako parte hartze eredu eta mekanismoetan eragiten saiatuko gara datozen urteetan, pertenentzia eta txikimendu guzti horretatik, bestelako praktiken bidez tokian tokiko, zeu eskualdeko da gure proiektuan naiz eta faktoria Laudion egoteak asko baldintzatu gaituen, azkenengo etapa honetan uste dugulako Aiaraldeko herrien realitate linguistikoak eta komunitateek bestelako behar batzuk ere badituztela, eta orduan tokian tokitik, tokikotasunetik gure izaeran izan delako beste aldagai oso garrantzitsu bat, eragiten jarraitzeko asmoa daukagu, bertako beharrei komunitarioki eta euskaratik erantzunez, bertako beharrei komunitarioki eta euskaratik erantzunez, herria ezberdinetan eta eskualdean bizi diren egora realitate eta espazioak euskalduntzen jarraitzeko helburuarekin.